favor. Ikusi duzu ze foto daun Adriana? Bai, eta dagoela beti zarten fitxa guztiei, lukin guztiei. Eta, bidali WhatsAppeko taldetik. A ver. Hola, zer graciosa. Bale bat bere aurpegiarekin. Aizu, ikusi duzu ze foto daun Adriana? Ez esan gauza, zuei egiten baizute zer. Zibia da, zira gozatzen fitxa mutil guztiei. Eta mutil guztiek intxortan. Zuri no se soporta, bera dago nahi malarekin. Sticker batekin. Bidali guztiei, denei. Hori ez dago ondo, ez egin. Eta horrek sticker bere. Ulertu duzue? Bai. Bale, bukatu lehenengo atalako ariketak eta nire nahi azalketan. Bale. Ikusi duzu Adriana? Puta, katzen du. Agro batzeko derekin. Ez. Ni aurreko egunean, argazki bat eskatu nion eta niri bidean izidan. Bai, ema bat da. Zu puta, niri zian bidali, eskatu nion? Zer zarete esaten? Puta bat zagire. Nahi badezu ni gero bidaliko dizuten argazkia. Baina ez bidaren nire gauza! Ulertu duzue? Bai. Egin laugarren ariketa eta egingo azalketan bide. Bai. Ikusi duzu Adriana? Bai, puta bat bezala. Benetan esaten duzue. Eta zuri gota zola. Bere nahi bezala jantzia egin. Hori da. Niri atzo argazkia atgari zidan, bihatzen nahi zuen. Ez dira ez da bere baimenik gabe. Bueno, vale, pues ez bidal, zuretzako da. Bale, ez dezidan. Egun zaude.